Arratsaldeon eta poliki ordua denez, hasiera emango dio gaurko ekitaldi honi. Nik aurkezpen txiki bat ingoet, gauza askorik esan gabe, baina bai zuek kokatzeko beste. Batetik, esan hau duela ja dozena urte Gipuzkoako Bertsozale Elkarteak martxan jarritako proiektu baten emaitza dela, baina ez bakarrik Gipuzkoako Bertsozale Elkartearena, tartean Andoaingo udala urte guzti hauetan bide lagun izan degulako, eta nola ez, Andoaingo ikastetxe guztiak, 3 ikastetxeak, bai Ondarretakoak, Aita Larramendikoak edo Lasaie Berrozpekoak, bide lagun ezinbesteko izan dira, eta horregatik gaude hemen. Eta bereziki, ikastetxe horietan, gurekin batera, nerekin batera, geletan, lanean jardundian guztiak, astez-aste, eta hasi aurretik, beraientzat txalo bero bat merezi duteta. Baina gaur seguru behintzat, txalo gehien merezi dutenak ez dira irakasleak. Gaur txalo gehien merezi dutena beste batzuk dira. Eta hoi ere, pixkat azpimarratuta nabarmendu nahiko nuke. Nik emanaldi desente egiten ditut, era ontakoak eta beti galdera berdinakin hasten naiz. Ea zuek horratzean zaudeten guraso guztiak, ea zuek gaur ona atera eta hemen hainbeste jenderen aurrean bersotan egiteko ausardia izango ote zenuten, galdera hori egiten dut beti, eta ondoren, zuen buruari erantzun dio zuen hortatik abituta, eskertuko nizueke mirestea eta eskertzea gaur artista txiki hauek egingo dutena, zeberetan mirestekoa da. Askotan uste dugu, hain txikitxoak ikusita, edozer eskatu dakiekegula, baina ez, hauek ere sufritu egiten dute, beldurtu egiten dira, lotxatu egiten dira, tensioa bizi dute, eta nik uste eskertzekoa dela, eta egiten dutela, hasieratik txalo fuerte bat eman behar diegula, ederki merezitakoa dira. Eta hori esan da, nahi protagonismo asko gustatzen zait, baina gaur ez da nire eguna, zuena da, lehendabizikoak Lasaie Berrozpetik etorriko dira, hauek kirolei buruz prestatu omen dute zerbait. Beraz, datozela txalo artean. Bueno, Lasaie Berrozpetik pasako gea Aita Larramendi ikastolara, hor daudea ikuste ditut iskinean zai. Hauek bertso ondo dago eta atzea ere begiratzen dute, baina aurrera begira jarri dira eta rapa egin behar omen dute. Bertso rapa. Datozela txalo artean.
bekoak karriko ditugu. Eta lau bekoak nunbait naturarekin dute harreman handia eta hortaz hitz egin nahi dute. Datoz eda eta egin txalo. Ausartak gara, bertso honetako doinu berri bat egin dugu.